Gaurkoan, dantzaldia orkestra gatoz. Dantzaldia, pixkatu igual Xabinek komentatuko dugu. Dantzaldi bat egingo dugu. Hain dela 3 urte egin genuen dantzaldi bat, baina bandako dantzaldia gure urtero ditugun piezak eta Madalenetan eta ditugun horiekin. Eta, aurten hori errekuperatu nahi izan dugu, baina musika eta dantza tradizionalarekin, ezta? Jendea dantzan jarri nahi dugu, baina gure musika tradizionalarekin, eta hortarako Aiko taldea dugu, Aiko taldeko Xabi Mikandi, burua, ezta? Burua badauka, Mikandi buruan diretzen ziaten eskolan, nola harretzen dugu, Bestetik, Kukai dantzako Nagore, gurekin batera, promotore, ez dakit bat. Nire mazte, Max Sarien tambien, gure gurekin batera, bien artean antolatu eta lortu dugu Aiko taldea gaur hemen egotea eta batean gurekin izatea. Eta, zurekin hasi behar, baina, nago ituta eta jo zu broka otalea, baina, garazi pasonatuko burua, ezta? Eta ez dakit, igual, pare batitz edo... Nik esateko gutxi esan ez zuen kontatuko dezute hobeto, baina hori badakizute Errenteriako musika eta dantza patronatuak baduela hitzarmen bat gure herriko bandarekin, enkerekin. Horren baitan, hilabetero kontzertu interesgarriak antolatzen dira, batzutan pixka bereziagoak elkarlan desberdinak bideratzen diralako, eta kasu honetan guretzat oso pozgarria Kukairekin batera izatea, Kukai ere badalako herri hontako beste eragile importante bat, eta musika eta dantzaren alorrean, herrian dauzkagun punta-puntako bi elkarterekin batera egiten da kontzertu, dantzaldi, bantzaldi hau abenduari begira, eta gero Aikoko kideekin kolaborazioa bilatzea, beti da importantea baita ere beste bide lagun batzuk bilatu alizatea, así que beste igabe... Gu ere Errenderin enpadronatza pentsatzen nahi gara. Oso ondo, ongi etorriak izango zeate. Ez que jeta, nongo zeate, inongoak ez gara, internetekoak agian ez dugu... Mundukoak. Hori. Euskal Herrikoak edo... Orduan, besterik gabe, zoriontzea egiten dezuten lanagatik, eta halako programazio interesgarri eta elkarlanerako aukerak eskaintzen dituztenak egiteagatik, eta besterik ez. Guk Kukairen aldetik, udalarekin hainbat urte atzera gure hitzarmenaren baitan sensibilizazioko ekintzak egite ditugu urtean zehar. Bada 3. edo 4. aldia uain neguan dantzaldi bat antolatzen dugula. Lehen aldiz gaina Aikorekin antolatu genuen hemen Errenterian neguko dantzaldi hau. Eta, uain aukera izan dugu beste modu batean eta beste Errenteriako eragile batekin batera dantzaldi hau antolatzeko. Eta, oso kontentu gaude aurrera egin ahal izan dugulako eta suposatzen dugu herriko jendeak disfrutatzeko aukera izango duela bai entzun eta bai dantzatzeko euskal tradizioko dantzak. Entzun gabe bai noski, bestela dantza ezin dugu egin, baina egia da. Larun batean gonbidatu nahi dugu jendeak dantza egitera. Dantza egiteko goakin etortzea eta musika horretarako perfektoa da, eta ez da dantzari fina izan behar, dantza egiteko goa behizik, ez da? Nahi duzu pixka bat, beste narratibo batzuk eta literatura pixkatu bat, eta bortzakazo ikusi. Azten ez, orain arrainek izan duen ez, jenteari gaur egun abisatu beharra bandakin dantzan etorri behar duela Erromeri batera, nora aldu garen. Justo, honen proiektuaren hasieran, dagoena da, behintzat nik etxean eta inguruan ikusi nuena, eta adin bateko, beti izaten dut, adin batekoak, hemen baldin bagaude euskaldunak, ziurazki izango da, bere garaian herriko bandaren batean, gure aita eta amak elkarrekin dantzan egin zutelako, eta lehenengo korrekadua zen, da etxean lagundu bai, da horrela hasiko zian gure gurasoen harremanak, ezta?
erromeria izan da, dantzaldia izan da, sozializazio gunerik importantena, con mucho. Eta horregaitik ere, aspaldin, nik aldakanokoa naiz, 19. mendean, Alfred Nobel saritako ze hori, bera kimikaria, polboraren egin zuen da dinamitaren zera zeukan, eta fabrika zabaldu zutenan, eta langileak, etorkinak, jentazko zegoen, eta karo, potere publiko ere interesatzen zeiden, sozializazio guneak eta kontrolatzea, eta 1893 uste dut, galdaka, hori, dinamitaren enpresaren babesean, lehenengo banda izan zuela, erromeriak, dantzaldiak, eta horrela, herri askotan, bai, bandak sortu ziren, batez ere, dantzan egiteko, eta dantzaldietarako batez ere, ez. Eta beste gauza bat ere, horren hildora, kuriosoa da, baina lagun batek oraintxe doktorautza bukatu dut, ikerketak egin dut, eta pixkat azaltzen zidan, guk kontzertu formatua nahiko barria dela. Kontzertu formatua guk ezagutzen duen da, musikok holtza ganean, eta bere argien, eta jenta txintxo itzaletan, hori da, 20. mendean, erdinguruan hor hasi zen normaltzen, ez? Lehengo erenaean, ez? Aurrera kontzertuak izaten zirenean, eta hori handikiek eta izaten zuten, izaten ziren, guretzat gaur izango zen, despropositu bat, jentakoten zen, txutxu-mutxuka, aizketa, meriendatzen jaten da, musikoak egoten ginen, de fondo, horrela, ez? Eta gero, zina sortu zenean, sinema sortu zenean, sinemak ekarri zuen batez ere mutua zenean ez, ze mutua zenean ere sinema antzeko gailinero bat zen. Argenta, eizketan da horrogatan. Eta sinema haustuna heldu zenean, orduan jentea hasi zen batetik. Ilunetan egoten, hobeto ikusteko, eta isilik zintxokoten ulertzeko zer esaten zuten. Eta gero hori, eskema hori da, musikako kontzertuetara eta etorri zen, ez? Orduan, kontatu izeta bezateko guk pixkat lehen gora bueltatzen ari garela, baina lehen ere gaur egun erabilgarri eta barra izan daitekeelakoan, eta ez zaharra dalako. Gure proposamena dantzakera tradizionalean edo ez da zaharra delako, ez nostalgiko romantiko batzuk garelako, baizik eta uste delako gure gizartean ere behar dugulako gaur egun, eta euskaldun moduan ere inez, elkartzeko, elkarrekin egoteko, elkarrekin ondo pasatzeko, elkarrekin izerretan egiteko, elkarrekin ikutzeko, eta guneak behar ditugula gure gizartean, ez? Eta horrela sortu zen pixka bat hau, eta gero bidean, bai izan genuen, egia zen proiektua gu mugitzen garen ligan, BBK Fundazioaren babesa moldaketak egiteko, Joserra Gutierrezen moldatzailearen lan egiteko, eta hainbat jente juntatu da horrez. Eta hori hemen alainekin eta kantauz, hau martxan jartzeko eta aireatzeko eta zabaltzeko, ez?